kurrikulumean sartuta egotea eta ikasgai guztietan lantzea emakumeen ekarpenak, estereotipoak hausteko jarduerak eta bar, errespetua, nahiko programak egiten duen moduan, hori guztia lantzea, hori da ideala, eta ez da edia izan, hori aldizkako gauza bat, noizean behin egiten dena, baizik eta sistematikoki eta ikasgai guztietan egiten dena, eta hori da ideala.